oso bat, euskararen alde eta korrikaren alde. Biba zuek, txalo beroa zuentzat! Aupa, aupa! Poliki, baina gelditu barik. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Aupa! Ezin dozue ikusi, baina honek familiak egin duen pankarta itzela da, ia. Ama, aita, amatzi, aitatzi, mila esker, euskara maitatzen irakastea gaitik. Osea, ez dute merezi txalo zaparrada itzela. Gora korrika, gora zuek eta gora aeka. Gora pankarta digo, pankarta hori honek usteko. Eta gora pankarta. Oso ondo, argazki politak ateratzeko, oso ondo. Mila esker zuei. Bueno, eta oraintxe konturatu naiz, hor apur bat atzerago badagoela beste pankarta zarrat. Despistatuta ibili naz ni musikarekin, eta naz konturatu. Baina Iruñerriko irakasleek egindakoa be, ez da makala. Ikasle, bihotzez mila esker. Segi gurekin, gure herria euskalduntzen. Aupa zuek, ze ezaztu zuek barik, ikasleo barik, ez gauteke lamen, aupa! Gogoan izan, lagunak, ateratzen ditugun argazki guztiak daudela korrika.eus webgunean, bale? Hortxat ikus ditzakezue. Eskuragarri. Aurrera. Eta agurtu goian dagoen kamarari. Euskal Herria begira dago eta tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Zertarako gaude hemen gaude! Ez da entzuten, hemen gaude! Hemen gaude! Nafarroan ere, euskararen alde! Nafarroan ere, euskararen alde! Talde zeuen martxara, zeuen erritmora, lasai, lasai.
batzuk ditugu hemen. A ber. Lekuko aurrera. Lekuko lehendabizi eta beste guztiak atzean, mesedez. Landa familiak hartu lekukoa, ez da? Bai. Landa familia, ez da? Hau, bai, landa familia, txalo berontzat, beraien txat. Eta atzean zaudeten guztiontzat ere bai, noski! Txalo bero bat zeuentzat! Ikaragarria da! Gozatu momentuak!